Ongi etorri jakindunera. Gaurko bideoan, eremu elektrikoaren ideia nagusienak azalduko ditugu. Hasteko, zer da eremu elektrikoa? Eremu elektrikoa nahiko kontzeptu erreza da. Sinpleki, esan alda, indarraren formulatik karga bat kentzerakoan lortzen dugun adierazpena dela. Hau da, soilik karga batek eragiten duena izango litzateke. Hau da, indarra zati Q. Beraz, indarraren adierazpen berdina, baina soilik karga bategaz. Honek zer esan nahi du? Karga hau positiboa edo negatiboa bada, eremu elektrikoa ere positiboa edo negatiboa izango dela. Soilik kontuan hartu behar dugu karga honen zeinua jakiteko indarraren eremuaren zeinua. Zein da zeintzuk dira eremuaren unitateak? Indarrarenak newtonak badira eta karga bat zatitu badiogu, newton zatikulum izango dira eremuaren unitateak, logikoki. Beraz, ikusi dugunez, karga positibo, eremu positibo, karga negatibo, eremu negatibo. Hau zelan ikusten da, grafikoki, eremua espazio osoan nabaritzen da. Geroz eta urrunago jun, asko txikituko da, distantzaren karratura dagoalako, baina berez espazio osoan zabaltzen da. Indarra berriz, bakarrik bi kargen artean nabaritzen da, baina eremua espazio osoan. Eta hau, grafikoki horrela adierazi daiteke. Karga positibo batek sortutako eremua, kanporantza zabalduko litzateke. Eta, karga negatibo batek sortutako eremua, aldiz, barrurantz. Ze berezitasun handiko eremu honek? Distantzaren funtzioan egonda, distantzia honen karratuaren funtzioan dagoanez, modulua soilik hartzen dela kontuan. Honek zer esan nahi du? Kargaren inguruko edozein zirkunferentzia hartzen baduzue, zirkunferentzia horren puntu guztietan eremu berdina sentituko litzateke. Hau da, puntu honetan, edo puntu honetan, edo eta puntu honetan, eremua berdina da. Beraz, telebistan isobarak azaltzen direnean denbora ikusterakoan telediarioetan edo teleberrietan, hau antzeko zeo zer da. Isobara da presio bereko zonalde bat, hemen izango litzateke eremu berdineko zonalde bat. Eta kasu honetan, zirkunferentziak dira. Eta ikusten duzuenez, karga negatiboagaz erakartzailea da eremua, eta karga positiboagaz aldaratzailea. Indarragaz gertatzen zen gutxi gora bera antzekoa. Eta hau izan da guztia, espero dut ulertu izana, eta gogoratu, webgunean naiz YouTubeen jarraitu jakindun.